Haupa, zer moduz? Ongi etorri soka saltoko lehengo saiora. Gaur soka salto egitera ikasiko dugu. Horretarako, ni Marcos naiz, eta hemen daukat nire eskuman Lukas, eta nire eskerrean Iker. Honetarako, sokak erabiliko ditugu. Bi motatakoak izan aldira. Soka laburra, haiek daukatena, hala, soka luzea. Soka luzea ez badurkazue, ez da zer gertatzen. Soka laburrak lotu eta handiago bat edukiko duzue. Venga, gazteok. Saio honetarako errezenetik hasiko gara. Horretarako, gure bikideak emango dute sugea jokoa bezala. Salto egingo dugu, aurrera atxera eta gero alboetara, eskuma eskerra. Behitu. Saltoak handiak egingo ditugu, soka oinetan ez emateko. Vale, ariketa hau ikusita ja dominatuta daukagula, itxasontzi jokoa egingo dugu. Soka apur bat lurrea golpatzen, erdian, berriro saltoak egingo ditugu aurrera atxera, saiatzen soka ez ematen. Vale, ematen badigu ez da zer gertatzen. Jarraitzen dugu, bale? Denbora hartu behar dugu. Eta alboetara ere salto egingo dugu. Bueno, ariketa honetarako erabiliko dugun soka izango da soka laburra edo individuala. Neurriak nola jakiteko ipintzeko zapalduko dugu soka bi oinekin eta bueltak emango diogu eskuan zehar gerrira arte heldu arte. Vale, orain ariketa datza sokaren denbora kalkulatzea. Horretarako egingo dugu buelta bat eta soka datorrenean salto bat egingo dugu gainetik. Vale? Horrela. Berriro ipiniko gara eta beste salto bat emango dugu. Saiatu, salto oso handiak ez ematen. Bakarrik soka oso txikia da eta ez dugu salto handiak eman behar. Horrela. Bueno, ariketa honetan, aurrekoan egin dugun bezala salto egingo dugu, baina saiatuko gara saltoak jarraian egiten. Horretarako, trukoa pizkanaka hartzen dugun bitartean, gero eta azkarrago joango gara saltoak ematen. Horrela hasiko gara eta pizkanaka progresioa egingo dugu.
Vale, ikusten duzuenez, soka ematean, ez da beharrezkoa beso guztiarekin soka buru gainetik eman. Bakarrik eskumuturreko jokoa erabiliko dugu. Besoak behan ematen eta eskumuturreko mugimendua egiten. Venga, saiatu. Fallo egiten badugu, ez da ezer gertatzen. Berriro jarriko dugu soka gure atzean eta hasiko gara berriro. Vale, saltoak dominatuta dauzkagunean, egingo ditugu saltoak, baina mugitzen, aurrera lehenengo. Hartuko dugu marra bat erreferentzia moduan, eta saltoak hasiko gara egiten, aurrera saiatzen joaten. Aurrekoan bezala salto egingo dugu, baina aldatuko dugu salto egiteko modua. Orain arte egin duguna izan da oinak batera egiten eta aldatuko dugu. Egingo dugu lehenengo bata eta gero bestea. Egin aldugu, bai lehenengo eskerra gora eramaten, ara eskuina. Horrela. Eskuinarekin edo bestela eskerrarekin. Venga, saiatu. Lehenengoa jakinda, beste progresio bat egingo dugu. Horretarako, berriro, hanka bat eta gero beste altxatzen, saiatuko gara aurrera joaten. Horretarako begirada, diagonalean bera edo konfiantza badaukagu aurrera begiratuko dugu. Venga, prest, bagoaz. Ondo talde, orain arte egindako ariketak guztiak ziren aurrera. Ariketa berri honetan aldatuko dugu eta egingo dugu eskerra eskumenatara saltoak. Gogoratu, salto oso handiak ez egin. Salto txikiak, bale? Ikusi. Saiatuko gara lekuan hastea eta daukagunean alboetara joango gara eskuma eta eskerra. Venga. Oraintxe zuek.
saioa joko batekin bukatuko dugu. Gure lagunekin jolasteko izango da. Bat geldituko da erdian, eta jolastu aldugu soka laburra edo soka luzeekin. Soka luzea oso motxa bada, lotu alditugu bi motxak eta luzeago bat egiten. Jokoa izango da bat, geldituko da erdian eta ikusitako saltoak egingo ditugu. Erdikoa soka pasatuko du lurretik eta besteak saiatuko dira salto bat egiten. Lagun bati sokarekin ematen diogunean, rol aldaketa egingo dugu, bera jarriko da erdian sokari bueltak ematen, eta ni jarriko naiz saltoak egiten. Saltoak egiteko gogoratu, ikusi ditugu bi salto mota, aurrera, orduan jarri algara, soka begira aurrera saltatzeko, edo alboz, eskerretara edo eskuinetara salto egiteko. Venga, frogatu! Bueno, gazteok, zer, lortu duzue? Espero dugu denbora ona pasatea, eta bueno, ikusiko gara hurrengo saioan, bale? Aio!